traineru hau da eskualdeko trainerua, 28 herria, Errenteriko bandera ez dute gaur irabazi, ekarri zuten etxera lehenagotik ere, baina pentsatu genduen temporada amaieran egitea danak batea harrera hori, ez? Hori gaur izan da, goizean izan gara baita ere Donostian, Kontxan, oso paper duina egin dute, hasi berriak dira, eta bueno, hasiera izugarria izan da, honek esan nahi du seguraski etorkizun handia daukatela neska hauek. Baina kontutan hartuta oso betik hasi diela, ez? Beraien asmotan eta klubeko arduradunak horrela aipatzen zuten behin da berriz oso betik hasi nahi zutela, poliki ikasten eta nun eta Kontxan klasifikatu, ez? Ba bueno, kirolak hori dauka, ez? Olako sorpresak ematen ditu, seguraski asko saiatu diralako eta lan asko egin dutelako. Kriston poza, egia esan danai eskerrik asko, zatik hau etzan izango posible 28 herrikatik eta kriston unkigarri, Izugarrizko ilusioa, ze hasiera baten hasi ginen ez genuen pentsatzen honaino jatuko ginen, ze batzuk gehiengo lehenengo urtea genuen da, orduan hau izan da gutzako kristona. Azkenen gehienak lehenengo urtea trainerun eta hola, eta bueno, lehenengo pentsatzezuna blokea sortzea, eta hoi usuek esan dona ez genuen, espero honeaino aiatzea, eta egia esan sekulako posta izan da gutzako. Lehenengo urtea izateko hola aiatzea izan da izugarri eta esperientzi bezalare oso handi eta hurrengo urteako ilusio berri batzuken. Esperantzakin jun ginen, baina, bueno, ez da egit, beti esperantza hori hor dago, baina berez ez genuen pentsatzen sartzea, baina, bueno, ikusi genuen sartzeko aukera zehola eta azkenen lortu genuen sartzea. Bai, oso ona, ekipone giro ona sortu dugu azkenen, eta beti momentu txikio ikin da, izugarrizko talde bat ikia lortu dugu, eta nik uste temporada ontatiken gehien bat aurrea eman deula ekipoa, eta naiz hau bukatu gaingoz, gure artean izugarrizko harremanak segiko deula, eta hori izugarri izan da itate. Uda guztie txintxo, eta bain zelebratza tokatzea, eta, bueno, Donosti alde hortan ze pasatzea. Desmadre txiki bat.